Saioan aurreratu bezala, Nerea Mendizabal dugu gaur gurekin, psikopedagogoa, gizarte heziketan aritua eta komunikazio bortitzean ere berdin, ezta. Euskal Herrian barna ibilbide luzea du, gurasoekin eta ikasleekin eurekin aritzen da lanean, eta besteak beste elkarrekin hasi eta jirafa hizkuntza liburuak idatzi ditu. Guraso askoren eskuliburu direnak esan genezake, eta horretaz gain Zutani jolasaren egila ere bazara, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Bueno, lehen esan dugu, ohore bada, plazera da, zu hemen gurekin izatea, eta, telefono zitzen genuen, ez? Hau da prestatutakoa, ondo jatea gustatzen zaizula, baina, lehenengo eta behin komunikazio ez bortitz horretan murgilduko gara. Hitzak berak dena dio, baina argi dago zer esan nahi duen? Marshall Rosenberg izan zan eredunen sortzailea, eta nik neu pertsonalki izenburu hau aproposena estetik uste batetikan, ezkoan daolako, ez bortitza esaten deunean. Eta nik uste, bilatzen deula komunikazio bat errespetuzkoa, begirunezkoa, edo bihotz beragoak izatea, ez? Eta eredu honek ontara bideratzen gaitu, ez? Bestetik esango nuke, izenburu honekin badirudi ez bortitzak izaten lortu behar deula. Eta jende askok, ez da inguruan esateit baita, ez? Bai, hori netzako mokua da, zen oso impulsiba jartzen naiz, fulanito goi oso ondotorko zitzaion, olako ikastore bat, oso agresiboa jartzea. Ez bortitzak izatea baino eredu honek lagundu nahi gaitu, asumitzeu, hasiera baten, ez? Denok jungo gehala, erabatea edo bestea bortizkerira. Modu guretzako importanteak diren aspektu batzuk zaintzeko, estrategi eraginkorraik topatzezteunean, denok juten gehalako, bortizkeria deitzen dion elementuren batea. Ez da, orduan, eredu honek bat nahi gaituna da, laguntzea, begirada goxo, ulerkor eta benetako, babesa emanaz lanabez batzuk, eskaintzea, erraminta batzuk ematea, bai nit, baina bai besteak ere bortizki aritzen direneako, ez da? Ados. Eta hori, adinan arabera edo, gehiago nabarmentzen da, edo adibidez, nerabek edo gaztek ez, helduekiko errespetu hori landu beharrekoa da? Baitu, errespetu hitza, nik uste badaola hor norbeak ze esan nahi emate joan, ez da, karga bat badauka errespetua, ez, edo orokorrean esaten deunean, helduai errespetu gertzaio, ez? Nire pertsonalki izango nuke errespetua nahi dut danantzako, ez? Aur, gazte, heldu, animali, objektu, en fin. Kontua da, egia dela azken urteetan guraso eta semelaben artean edo irakasle eta ikasleen arteko harremanean, gauzak asko aldetu diela eta zentzuntan daukaula, ez? Kezkatzen gaituzten edo arduratzen gaituzten aspektuak, ez? Orduan, ustet, horrako egoeratan aurkitzen geanean, eraldaketa, erlazioen eraldaketa hontan, nik hainbat puntu zainduko edo landuko nituzkela, ez da. Behar bada, seme-alabekin, modu zakarrean edo gustoko estien jarreratan, ez da, daudenean, batetik, lehenek abizi, begirada neregan nere volteau dezaket, ez? Ikusteko, ni neu ere noiz, nola, edo zeinekin nahi naiz modu bortitzean, edo modu zakarrean, ez da? Askotan igual, gure jokaera edo jarrerekin, seme-alabei behaiei, edo bikoteai, edo nere gurasuei, lankideei, eta areta gehiago, nere buruai ere ez, errespetua faltatzea deitzen zaion hortan, edo errespetutik urrutiratzen egon nahiek ez. Eta orduan aukera politia dira, gure seme-alabekin aurkezten dien egoera horietan ere, ni neuk ere ikasten edo hausnartzen juteko, ez da, nuna honi eta zer pasatzen zaitez. Beste puntu bat neratzeko importante baita, eta ikasgai bat aurkeztuko zaigu gure seme-alabekin ere, ez da, holako jokaera edo jarrera desatzen ginetan aurkitzen balimagea, ni neu ere nola, nere burua nola errespetaraztet. Nola jartzetut nire mugak, nola defendatzen naiz, edo nola aldarrikatzez baita ere, ez? Nik nahi detena. Ze horre esango nuke denok daukaula ikasgai bat, pendiente, ez? Limiteak edo muga horiek ere jartzea modu irmo eta goxuan, ez? Eta arte bada, esango nuke, ez? Batzuk edo batzutan limite horiek jartzen aritzen gea modu zorrotzean edo bestearen gainetik jarriaz eta horre ere esango nuke nun gelditzen da errespetua.
Eo beste batutan ez du jartzen. Jarri nahiko nituzken edo jarri beharko nituzken limite horiek eta permisibidadean erortzen gea eta horrere nerekiko errespetua zintzilik geldituko litzake ezta. Eta hirugarren puntu bezala esango nuke baita, egia da, seme-alabak ere jokaera torpe edo zakarkeritan ari dienian ere, horre ukaula beste lantzeko puntu importante bat, ikusteko ze gertatzen nahi zaio aurre edo gazte horrei jokaera edo jarrera hoiekin adirazten nahi denean, ez? Modu tragikoan, behar bada ida saltzen bere honezina, bere desesperazioa, bere aldarrikepena, ez? Eta hau ulertzeak ez du esan nahi dena justifikauta donikan, ez da gutxinoik, ez? Baina bai pista importanteak eman dizaguke, ikusteko, ezagutzeko, ze motibo, ze arrazoi dago, horrela jokatzea bultzatzen diona, ez da? Ze hori ezagutzen baldin badeu, horrere izigitzeko edo horrere laguntzeko, estrategi edo soluzioak edo urten bideak ere hortik jungo dira, ez da? Ez da berdina izango aur edo gazte bat baldin bada jokaera bortitz edo zatarretan familian leku bat bilatzen nahi dalako eta ez dulako topatzen edo berak ere bere erabakiak hartu nahi ditulako eta orduan hor daolako ez da nolabait rebelatzen horrez soluzioak irten bideak diferenteak izango dira eta hori ere lantzea edo behiratzea izango zen. Ni beti pentsatu nuen, etzola olako libururik, baina badaukegu eta gaina euskeraz, Nerea Mendizabalek idatzita. Eta hemen gako asko daude jorratzeko, beste programa baten izan beharko du, guain dastatzea besteik ez zaigu falta, eta programa gurtzea, dastatuko dugu. Bai, noski, gogon biz. Hau, serio jatekoa zela esan zen du, baina, programa gurtutako guk hemen jarraituko dugu jaiten, Eta klasiko handi bat, zigorrek esan duen bezala, hau klasiko handi bat da. Gauan deseitea. Bai. Ze goxo. Oso ona dau. Batakau beste rezeta bat, Hori da. Baina guain, gozatu ingo dugu. Gastatzea. Eta zuri, urrengo baten hemen izango zaitugulakoan gaudela esan behar dizugu, gako guzti horiek azaltzeko, jorratzeko eta bertan murgiltzeko, eta zuri, bihar arte, bihar beste errezeta batekin bueltan izango gea, zigorreri tokatzen zen beraz, adi, bihar arte muxo handi bat.